Zer izan ziren karlistadak? Zergatik sortu ziren? Zer harreman zuten Euskal Herriarekin? 19. mendean, Fernando Zazpigarrena Espainiako erregea hil zenean, bere alaba Isabel Bigarrena oso txikia zen errege izateko. Espainian, lege bat zegoen indarrean, lege salikoa izenekoa, emakumeak gobernatzea eragozten zuena. Eta haren osabak, Carlos Maria Isidro Infanteak, tronua erreklamatu zuen emakumeek gobernatu behar ez zutela argudiatuz. Honek herrialdea bi bandotan banatu zuen. Alde batetik, Isabeldarrak. Herrialdea modernizatu nahi zuten liberalak ziren. Eta, bestaldetik, karlistak. Absolutismoa, erlijio katolikoa eta lege zaharrak defendatzen zituzten tradizionalistak ziren. Karlismoa oso indartsu bihurtu zen landa eremuetan eta Espainiako iparraldean. Jainkoa, aberria, erregea eta foruak, leloa erabiliz. Bi bandoen arteko hiru gerra karlista izan ziren mendean zehar. Eta lehenengoa izan zen luzeena eta bortitzena. Euskal Herria izan zen gudu hauen eszenatoki nagusia. Karlisten bandoak foruak babestuko zituela agintzen zuelako, foruak Erdi Arotik lurralde hauek zituzten lege eta pribilegio propioak ziren. Euskaldunak beldur ziren Madrilgo liberalek beren legeak ezabatuko ote zituzten Espainia osoan legeak berdintzeko. Horregatik, euskal populazioaren zati handi batek karlisten alde egin zuen. Karlistek hiru gerrak galdu zituzten. Eta, liberalen garaipenarekin izandako gatazkak amaitzean, foruak aldatu edo ezabatu egin ziren. Eta horrek Euskadiren historia eta ondorengo politika markatu zituen.